Igaro berri den trenaren modukoak egiteagatik da ezaguna CAF. Eta horti datorkio bere izena ere, Beasaingo konpainiari Construcción y Auxiliar de Ferrocarriles. Trenak egitea da oraindik CAFen negozio nagusia eta hala izango da aurrerantzean ere. Batez ere, lortzen badu Ingalaterran abiadura handiko 54 tren egiteko kontratu mardula. Aste honetan hautagaien zerrendan sartu dute berriro ere, 3.000 milioi eurotik gora daude jokoan. Baina trenak ez ezik, autobusak ere egiten ditu CAFek, autobus elektrikoak. Bekti Adarra sortu zuen 2013an Castejonen, trena mugitzeko lortutako jakintza autobusetan aplikatzeko asmoz. Autobus elektrikoen aldeko apustu handitu du orain CAFek, eta nola gainera, Poloniako Solaris erosi du, autobus elektriko egile handienetan hirugarrena Europako batasunean. Solarisen autobusak 700 hiritan dabiltza gaur egun, tartean, Donostian eta Iruñean. Solarisengatik 300 milioi euro ordainduko ditu CAFek eta trukean hiriko autobus elektrikoen leian bete-betean sartuko da. Leia horretan aurrez aurre izango du Goierriko bizilagun bat, Irizar. Irizarrek autobus elektrikoak ekoizteko fabrika zabaldu berri du joan den maiatzean Adunan.